Eta hori gertatu zen, eta orduan ja tartien, gure etxien, oin txorri errota danien, puesto edo mandu bineo. Zeibi jauzi hart. Zeibi jauzi zen amalau. Aprilien amalau. Eta tartien puesto edo mandu etxina. Esate ben ziurtasunik etzakien, haurei ondo tartatu ziren etxin. Da inguruko ebe, zaten inozentzun, jaleoik, kohorka egileik, egon zanik, igual egon goza. Baina etxien, zikiran ez. Da orduen, emoten zien, razinamentuko ejerzitu jatebena, da haurek eusan abitxasin batzutan etxien, andrapakarrik, deumiek, da gizonak zerien bitorrezen. Ja, jauzi zenien, zeibi, handi egun batzuta, ja, etorri ziren gizonak etxeita.